Eguerdion lagunok, eta ongi etorri txorienera hemen gaude, Armitz Gorrotzategi eta Sigor Iturrieta, bi errezetako osorekin, historia pila batekin, eta osagai berriekin, errezeta, zerbait berritzaia ekarri dugu gaur. Esan izun, esperimentatu, nik kuadriakoekin esperimentatu nuen honekin, orduan, izango da, ingo dugu lako arroz bat kurrierara otarrainzkekin, eta otarrainzka hauen sabaioiarekin, eta, sabaioia deitu dio, baina ez da, sabaioia dani. Erdi holandar saltza antzeko bat ingo dugu, eta hau izango da, arroz bat, baina era berezi batean, elegante batean, egun berezi baterako ingo duguna. Orduan, alga hemen daukat konbo alga, honek itxaso zaporea obixate emango diona, gure arroz honi, eta azkenian itxaski arroz bat izango danez, eta gero eramango du holako egin, arrozai jentia gustatzen zaiola, maionesa, aliolia botatzea, ez? Ingo dugu holako holandar antzeko sabaioi gazi bat ingo dugu, otarrainzka saborearekin, sifoi erabiliko dugu, orduan, gero otarrainzka sopletearekin erre, moderno, berezia, oso berezia izango da lehengoa. Bigarrena bezala, ez? Bigarrena daukan berezitasun bakarra izango da horrela, baratxuri beltza erabiliko dela. Hartzitutako baratxuri bat, baina bestela platerak ez dauka inungo berezitasunik. Hau da, nik egingo dudana izango da, ogitxi hortu bat, gurina eta baratxuri beltzarekin nahaztuta dagoen gurin oso fin bat, eta gainetik egingo dudana, antxoa batzu jarri, belar pixkatxo bat, beraz oso errezeta errexe momentu batean egiten dena, eta merendatzeko, snack moduan, edo, ordu batzuetan non gozea sartzen den, eta ez dakigu zer prestatu, eta zerbait berezia, ezberdina jateko normalean jaten duguna, eta ideia ona iruditu zaitena. Ala honok hau da, gure gaurko eskaintza, zuek ez mugitu hortik, hemen duata lehen errezeta. Otarrainzka zuritu ingo ditugu eta beraien burua, piperrautza eta anisa eta piperbeltza gurinarekin batera zuestitzen jarriko ditugu 20 minutuz gurin horrek otarrainzken saborea har dezaten. Bien bitartean, gainerako buruak eta gorritu ingo ditugu zartagi zabal batean, gero atera ingo ditugu eta olio hortan tipulatza erregosiko dugu. Arroza bota, kurria bota, gero saldarekin bustiko dugu, tapa jarri eta 200 gradutara 15 minutuz laberatu. Atera eta beste 5 minutuz pausatzen utzi. Sabaioia egiteko gurina iragazi, arrautza batekin irabiatu eta jarraian sifoian sartuko dugu. Arroza eginda dagoenean, gurina gehitu, ondo nahasi, otarrainzka sopletearekin erre, limoizuku pixka bat gainetik bota eta zerbitzatu arroza, otarrainzka gainean dauzkala eta gero sabaioi aparra. Ze zaila dan sabaioi esatea eta horregatik uste dut ez duela ekarri olako errezetari sekula. Letxe, kostatu zait. Hau esan da. Hemen ja dagoeneko otarrainzka batzuk, buruak eta behar ditut, buru hauekin ingo duguna da, esan dakoa, jarriko ditut hemen, gurin pila bat, ze ingo dugu, gurin honen nahi dugu, hartzea, gero ingo dugu, maonez antzeko bat, esan dezagun, eta holandar saltza bat izango da gehiago. Holandar saltzak zera izaten da, azkenean, arrautza, gorringo erabiltzen da normalian, gero, koipe moduan gurina izaten da, eta guk gaur ingo du ezberdin, sifoian ingo dugu. Orduan, ni nahi dudana da, gurin honek zeren zapore hartzea, otarrainzkena. Hortaz gain, botako izkigu, espeletako piperrautza, piperbeltzale batzuk, eta anis txinatarra ero. Nik etxean inuenen behi, honi botan nion, oso ondo kardamomoa ere, ondo geratzen zen. Eta birrindu egiten da, ez? Hau iragazi ingo dugu. Gero, nik honek zaporea emango dugu, hartuko dugu zaporea. Bota izkigun espeziena, bota buruena, eta horren zaporia izango du. Eta gero, gurin horrek, horrekin ingo du, esan dako, arrautza honekin, maionesa berezi hori. Honi, tapa jarri, eta nik, hau atala nuen, sukaldari frantzes batek, nintzuen, oindala, 2 urte iroi nuen froga atxean, kuadriakoekin, nolakoen bat. Ondo atera zen froga, baina kontua da, berak sartzen zuela hau, 140 gradutara 12 ordu labean. Ni uste dut, temperatura gehiegi da. Nik etxean egin nuen, ontziratu egin nuen, eta temperatura basuan. 79 gradutara utzi nuen, 4 ordu, 3 ordu, ez da, gogoratu nintzen erarte. Eta gero egia da, gogortu, gailuan sartu, eta gogortzen denean, likidoa azpian geratzen dela, eta gero likido guztiak kendu egiten diozu, gurina bakarri lortzen du, eta gero iragazi nuen, eta horrekin egin nuen. Holako zerbait, asmoa da, hortik esperimentatzen jutea. Eta hau izango da arroz normal bat ikia moduan.
hemen buruak hartuko ditu, gainerako buruak eta azalak gorritu ingo ditut oliotan, horrek kendu ingo ditut, bota ingo ditut, baina beraien zaporea hemen geratuko da. Eta gero ja, tipulatxa botako ditut, arroza botako dut, eta hor jungo araiten. Bueno, hori esan da. Ondo goxua. Lanian hasiko zara, eta zigortzuk badakizu segun da gaur. Apirilak 28, San Prudexioak. Hau da, santu txixetia, ez? Deitzen omen dioteroan. Hori da, San Prudentzia badakizu denak. Araban egiten den festa bat da, Araban Gasteizen eta Armentian bereiziki. Eta zeraietan. Hori da, beraiek azkenen estibalizko Andre Maria oratzen dute. Eta nik ustean dut hau pixkat, eskusa, ez da, edo aitzaki moduan dela festa on bat organizatzeko, festa on bat antolatzeko, eta beraiek tradizioa, erretreta eta danborradarekin hasten dira, eta, bueno, bertan ekitaldi pilo bat egiten dira, bai gastronomia atletik, bai kultura atletik, bai kirol atletik, hau da, herri kirolak egiten dira, lehiaketak egiten dira, kontzertuak daude, beraz, kriston festa organizatzen da, eta gastronomiak ere, esan bezala, bere garrantzia du, ez da? Plater bereziak badaude, plater tradizionalak badaude, adibidez, barraskilloak, ni badakit zigor zuri asko gustatzen zaizkizun barraskilloak prestatzen dira, normalean saltxa bizkaierara, eta perretxikoak naskirara prestatzen dira, baina baita ere perretxiko hauek barraskilloarekin ere nahazten dira. Bi plater hauek bai edo bai egon behar dute, eta gero postreak ere badu bere garrantzia badago, San Prudentzio tarta bat, non azpiko aldea, azpiko geruza gaieta baten, ondoren esne gainarekin egindako batzutan musa izaten da, beste batzutan esne gaina arrotuta, bizkotxoa ere badauka eta gainetikan kakao hautsa botatzen zaiona. Eta horretaz gainera beste postre klasiko bat, eta ezin duna inoiz falta Araban izaten da goxua. Goxua, hau da, esne gaina, bizkotxoa, krema eta gainetikan karamelua. Beraz, gastronomiak alde horretatik ere garrantzi handia du ekitaldi honetan, falta ezin dena. Eta gaur ez perretxikorik, ez barraskillorik, baina bai arroza. Ezta? Kasu honetan, arrozak ere hortxe dagoen arroza eta erabiliko dugun arroza garrantzi handia izango dugu, protagonista izango da, baina arrozak azkenen kultura ezberdinetan eta horrela, esango genuke, nola deituko nioke, produktu erlijioso bezala deituko nioke. Bai? Dela, kultura askotan, horrela da, adibidez, Asian du jatorria, eta kondaira askok diote, jainkoek, gizakiari pasaziotela, gosetea edo asetzeko. Beraz, hortik datorrela jatorria, gero badago Japonian ere eguzkiaren jainkoarekin oso lotuta dagoen produktua dela arroza. Txinan, hortik dator ezkontzetan ere arroza botatzen zaie, ez da? Hori txinatik dator? Hori txinatik dator, eta beraiek nahi dutena da, oparotasuna bezala adierazi arroza botatzen zaienian. Beraz, ikusten duzu, arroza jateko noski, niretzako produkturik onenetariko bat da, baina horretaz gain ere kultura askotan simbolo, ez dakit, religioso edo kultural bezala hartzen da. Horre, arroza esan duzun hortan, nire kuadriako bati esan didate, kontatu didate, ez da nori otu zitzaion. Bueno, oparutasun gehiago eskaintzeko, arroza beharrean, debekatuta zegoen arroza botatzea edizortaz, gero... usoak edo esate zuten, arroza botatzen bazan, ez da, 60 euro uste zenituen, da bota ezkero galdu iten zenituen. Nik entzundan euken hau igual gezurra da, baina ezkontzetan eta horrela, arroza botatzen zianean, usoek jaten zutela arroz hori, eta esaten zan, lehertu egiten zirela, usoak. Nik uste dut hor sartu diatela pixka bat, Join bestaldean, hor telebiztan bestaldean norbait dao lurretik, sinistu izan. Guk gure, hor egia da, debekua zegoela Elisa hortan, ezin zala bota, eta orduan guk, garbantzo bota benizkion. Arrozik ez genuen bota. Hor, a ber, bikotea azarratu izan, ze kasualitatez bate begian eman zion. Baina, bueno, aukera handia zegoen, eskuka da pila bate atea ziren, eta, baina, bueno, ez zuen begia ondo.
Nik ikusi dut, bideo bat, hola, sare sozialetan eta horrela, kuadrilla lagun batek ere, bikote ezkon berriari, kriston arroz zakukadak bota zizkionak. Esaten dut, hori dago nik usten dut limite bat, ez da? Ja, grazia egitetik gaina usten dut basa egiten dara, baina zakukadak, botatzen dizkioten. Bueno, eta hori zer. Kriston oparotasuna izan dut, pentsatzen dut, baina kristona, bizitza guztirako, baina... Amabi seme alaba. Hori da. Garai batean bezala, hala, venga, dale. Gero, hori egia da, bueno, arroza gero jaso eskero, garbitu, eta listo, hori ona dau. Bueno, guk, otarraizkak buruak ja eman digute arroz honi, olio honi, zapore eman diote, eta guk azkenean otarraizka sabore duen arroz bat ingo du, hau kanpora ez dut behar zertarako, eta hemen tipulatzak erregosten jarriko ditut, eta tipulatxa ez badaukazue, tipula txiki bat eta baratxuria talpare bat ero hiru. Azkenean, batzuk esaten dute, tipulatxa badala horre bien arteko sabore bat ero izango dela, ez badaukazue, zandako tipula bat, eta biru atal bota eta listo. Hau, erregostera. Oso, gainera, konbu alga erabiliko duzu, ezta? Itxaso zaporea mateko, venga, barrora. Hori askotan Japonian batez ere erabiltzen da, dashi salsa egiteko, kriston zaporea ematen diona, edo adibidez ramen zopak eta horrela egiteko, ere erabiltzen den alga bat da. Beste alga mota batzuk ere, existitzen dira noski, asko daude, adibidez nori, sushiak estaltzeko erabiltzen diren algak izaten dira. Eta euskaltegian erakusten dizuten, Nori, euskaltegian. Hoi ona. Venga, txistea apuntatuko dugu ez esateko. Venga, urrengoa wakame alga izango litzake ere, beste alga oso ezagun bat, eta miso sopetan erabiltzen dena, edo entxaladetan ere. Eta azkeneko horrela alga ezagun bat, agar alga, hau da, alga honetatik ateratzen diren proteinaren bitartez, ondoren hau erabiltzen da, saltxak eta horrela gizentzeko, tekstura aldatzeko, xantana erabiltzen den bezala, gelatina asko erabiltzen diren bezala, agarra ere, alga batetik dator. Hori egiten dute asko, errezeta... barazki jale, veganoak direnak, eta nahi badute zerbait gelatina itxura panakota bat egitea nahi badute, panakotantzeko bat, hartu eta egiten dutena da, agarra erabiltzen dute, eta horrek egiten duena da, gero gelatinan kontua, neurriak kontu zibili behar da, pasatzen bazate gogortu egiten du, pila gogortzen. Eta gainera, lortzen duzu, barazki batetik datorren gelatina hori, eta normalean beste gelatinak txerritik datorren alduzu errezeta vegano bat egin, gelatina vegano bat delako. Bale, guk hemen erregosten poliki tipulatxa eta esan dakoa. Labea 200 graduta daukat. Hemen behar duzuena da, nik erabiliko dut, gure tapa hauek, kristala eta metala dean, hau labera sartu alda, 200 gradutan dauka labea, eta ez badaukazu dalako ezer aluminio paperarekin estali eta listo, horrekin egiabe badaukazue. Salda berotzen jarriko dut, ze arroz bati salda beti beroa bota barzaio, eta hemen, basan dagoa, arroz bat labean indakoa. Labean egitea interesgarria da, jende askontzako egiten duzuenean, ezaretelako ibili behar hor, itxasten ari zait, sokarratik ez duzu lortuko, momentuan, baina nahi izan eskero sokarrata, gero atera labetik, jarri zu gainean, eman egurra, eta hor, ikusiko zuen nola, gaina buiak hasiko zaizuen, baina itxasten hasiko da, eta horrekin lortuko duzue sokarrata, baina bestela labean egiteko jende askorentzako, niretzako txokoan da egiten duanean arroza, oberena labean, eta nik enaiz arrezgatzen hartu, eta horre zaite ez itxasten, ez ezer. Eta algetaz hitz egiten ari ginela ere, dago Euskal Herriko Unibertsitatean ere proiektu berri bat, ikerketa lan bat ari dineran egiten, Slow alga izena duena, eta ikerketa honek kostaldeko algan ikerketa bat da, non alga horiek gure gastronomian erabiltzeko ari dira egiten. Azken finean, hemen inguruan ere alga ezberdin eta barietate asko ditugu, eta igual gure gastronomian erabili genezakezke. Adibidez, badaude espezie gorri, arre, berdeak, eta ez gara Japoniara joan behar, ez gara beste herrialde batzuetara joan behar, baizik eta hemen inguruan ere baditugulako, eta erabiltzeko aukera balin badukogu,
ezin hobe. Eta hori bitxia da, ze kulturalki, beira, Japonia beraiek itxaso aska dukate eta beraien kulturan oso errotua dago algak erabiltza. Eta gu ere, Euskal Herriko gastronomia itxas sukaldaritza da. Itxasoarekin zerekusia daukana, baina hala ere, nik ez dut ezautzen Euskal errezeta bat ere ez, non algak erabiltzen dire. Eta hemen kalitate honeko itxasoa daukagu, garbia daukagu, eta ni proiektu polita iruditzen zait, eta gaur egun gaina dauzkagun jakinduriarekin, Japoniatik ekarri duena, bertako algak, eta hemen Euskal Herrian mainarian, ez daukala itxasori mainariak, baina badaukagu alga ekoizle bat, txorienen izan ziena algartean, eta egiten dituzte alga pateak, prestaki ezberdinak, eta dauzkate algak, askotariko ez dakit jarraitzen duten, nik uste dut baietz. Baina, gure, ez dakit, despentsarako beste osagai bat interesgarria dela. Bale, honi Armintz, erregozi zait, kurria, koiarakada bat, gutxi gora bera, eta hemen badakizu badaudela kurri pastak pikanteagoak direnak, gero batzuk osoagoak, hau ondo nasi, eta erre baino lehen, arroza botako diogu, eta gero saldarekin bustiko dugu. Barrura. Arroza prestatzen ari zaren bitartean, zabaioiaren inguruan galderatxo batzuk. Ea zer moduz. Eta zatik ez arrozan inguruan gehiago daki dela. Horrela atera dalako? Urrengoan egingo dugu arrozaren inguruan. Kasu honetan, horrela egingo dugu. Eta zergatik, irabazi egin nahi dudalako. Bestela arrozari buruz galdetuko nizkuzea. Eraz, zailago egiteko, hortxe lehenengo galdera. Bota, presio. Azteko galdera errez bat izango da, bale? Erreza. Zuk prestatu behar duzun, sabaioiaz gain, arrainak edo barazkiak laguntzeko balio duen muselina motako saltxagazia. Bai. Beste bertsio bat ere existitzen da. Famatuena. Hori da. Zein izango zen. Hau da. Bota, aukera. Izozki bat, italiar postre klasiko krematxu eta harin bat. Bai. Ravioliak betetzeko erabiltzen dena, ala mermelada bat. Bigarrena. Italiar postre famatu bat. Hori da. Italiar postre oso famatu da. Espero dut ondo ezagutzia postre hori, ze hurrengo galderak horri buruz joango dira. Bale. Gutxi hori badakite teoria. Bai, ez da? Zeintzuk dira, sabaioi postre klasiko honen, oinarrizko 3 osagaiak. Bale? Bota. Venga, A, B, C eta D. Venga. Aukeran. A, esnea, irina eta azukrea. Ez. B, arrautza gorringoak, azukrea eta ardoa. Bale? C, esne gaina, gurina eta azukrea. D, zuringoak eta eztia. Bigarrena. Hori ardoana. Ardoarekin. Bai, badakit hori banik. Eta zer ardo erabiltzen da? Hau, urrengo galdera. Ostra! Zer ardo erabiltzen da tradizionalki zabaioa prestatzeko? Hemen jarri dizkidatenak eski oso erreixa jarri didate, Zer jarri dute? A, Errioxako edo zeinek balio du. Italianez. B, kaba edo txampaina bezalakoak. Ez da ere. Eta C, grillo, katarato eta inzolia matxekin egindako marsala italiar ardoa. Ala de txakolina. Kri-kri. Grillo, hombre. Ondo, danak asmatu dituzu. Saldoak. Nira bera, beti arroza salda botatakoan gatz puntua probatu. Beti, probatu behar da. Ze gero soso badago ez dago. Eta gutxixo bota diot, ze algak benetan gatza ematen duela. Hau labera doa, 15 minutu 200 gradutara. Oso. Bueno, labea dagoen bitartean, nik hemen ikusten dituten osagaiekin egin dugun, saltxa holandesa hau askotan erabiltzen da arrautza oso gutxi egindako brunch modukoan, hau da, ogi brioche bat, arrautza gutxi eginda eta saltxa holandesa moduko hau. Oso ondoa ateratzen dana, oso erreixa dana egiteko, goxua, fina eta gurin pilo bat daukana. Errezeta honek bezala ikusi dugu saltxa egiterako gaian gurin pilo bat daukela, eta egia da igual, nutrizionalki hitz egiten balin badugu ez dela munduko osasunena, hauxe ja da saltxa, ez da? Guk egin duguna da, gero honek ostuin behar duenez, ekarri dut etxetik dagoeneko, honek izan dute, beira ze kolore hartu duen, honek dauka otarrizken buruaren korala ero horren kolorea hartu du,
nik horratik daukat txaketa bat, eta txaketa eta hartu jazu gorria eta bikotea zen, koral kolorekoa. Ostras, hauxe, hombre. Koloria alda. Koral? Bueno, kolore bat onben da. Bueno, honi Armitz. Egunero ikasten dugu zerbait. Ingo duguna, esan dagoa, zerbait ezberdina. Guk ingo bainun holandar saltza bat, hartuko genuen gorringoa, gaina Maria bainuan hartuko genuen, eta jungo ginen gurina garbia botatzen. Hemen dago gurina bakarrik. Bakizue gurinak hor izaten duela likidoa bebai, eta banatu egiten da, hori behian gatzen da gurina gainek aldean. Hemen da, gurina bakarrik, arrautza botako dugu, irabiatu ingo dugu, eta gero sifoian sartuko dugu. Orduan ingo dugu, gero aterako zaigu montatuta. Errazagoa ateratzen den zerbait da. Hori, arrola, sifoian sartzen dugunean, gero karga bat sartzen diogu, eta hor sartzen dena arrotu bezala egiten da, haizea sartzen zaio, gorputza hartzen du, eta hemen, naiz eta likido ikusi, gero sifoietikan ateratzen da, beste gorputza eta beste volumen batekin, ezta? Bai, hemen, eta gero, egia da, sukaldari frantzes horrek egiten zuena gero, 20 minutuz 62 gradutara izaten zuen. Nik horrek, egia esan ez dakit zertai, pasterizatzeko arrautza pasterizatzeko, kosinatzeko, baina, bueno, holandar saltza batean ez doa arrautza kosinatuta. Ez daiteiten zuen gero mantentzeko, bereiek denbora gehiago erabiltzeko, alde hortatik ez dakit, zeratik egiten du. Nik, badakidana, sifoia erosten duzunean, jartzen dizula hemen ahundian. 70 gradu baino gehiago ez hartzeko. Temperatura, honek, igual lurrunagatik edo espresioa sortzen dulako. Gaza dauka hone barrua. Orduan, nik bada espada hori jartzen badu, ez dut eingo. Horren hau irabiatu eta ero barrura doa. Iragasita dagoen ez ja, bakizu, beti, sifoia doan zerbait, ondo iragasita. Ba, zigo, zuk nahi lehen txiste bat kontatu didazu. Nor. Hori da, oso txarra zana. Ba, hause usten dut txarragoa dala. Hemen daukadan irudi honetan, lehen ere, ba, Italiako ardoari buruz ere hitzein dugu, ezta? Ba, txiste hau hortik handikoa, Italia ingurutik handikoa, eta hemen dugu argazki bat, behin, lehenen da bizikoan, aliena ateratzen dena, eta ondoan azaltzen da, alien berdina, baina horrela. Eta horrela nola egiten da, non egiten da? Italia, Italia beti. Ba, kasu horretan, alienen ordez izena du Italien. Hau zerra, bestia baino txarrago. Aizu, ez aldatu katez, bezelez, olakoak boten bardian izan, ben, ja. Hasi dira aldatzen batzu, baina, bueno, zer da, hau. Bueno, ikusten zuen, ja. Gustatzen zait, irudia gustatzen zait, horrela. Aliena horrela egiten. Armintz, behitu, sartu nahi duzu horre, atzaman horretxek, ikutu horre. Ja da honeko, ma honesa, intzaigu, Bai. Egia, sifoiarekin. Eta kriston zaporia, Eta dauka, zaporia da, hori, otarraizkena 100 €. Orduan lagunok, labekoai falta zaio 10 minutu. Sifoian sartuko dut hau, ba espada kasu ingo dut eta Maria bainuen epel mantenduko dut gure holandar saltza, eta gero izango da, otarraizka sopletearekin erreko ditut, arrozarekin jarri, bueno, arrozai lehenko gurina gehituko diot, olako, ez da izango risotto bat, gaztarik ez du eramango, baina olako arroz krematxu bat bai, eta, bueno, orain lan pixka bat daukagu, beraz, ez zaitezte urruti joan, ointxe bat uste. Bueno, ikuste duzu, alga nola azten diren, Hauek urguztia xurgatu dute. Pixka botatzen diozu eta bapatean erraldoiak egiten. Bueno, ba hauek bere lan egin dute, hau da, zapore ematea, ordan kanpora, eta improvisatzen egon gara taldekoak eta erabidik otarrainzka asko zeudela, eta hauekin ditu txiki moztu, bertara botako ditu gordinik, eta gurina ere bai. Eta hau ondo hasiko dugu, eta hau izango da, bueno, ba, gure risota, arroz honek izango du, nahi eta nahi ez, bueno, ba, otarrainzka zaporea, krematasuna. Ez dezu usaintzen, baina kriston usaina da, bai kurriarena, erabilitako algarenak. Hau, eskatzen du usain guztia, ja badakit ze zapore izango duen bakarrik usainarengatik. Tapa jarriko diogu hor pixkat urtzeko, eta bien bitartean baitu, ikusi hemen ireki ditut batzuk, eta hau da asmoa, sopletearekin erretzeko pixka bat, gero arrozaren gainean, platerean jartzeko, eta alde bat egongo da sopletearekin erreta, eta beste aldea, arrozaren beroak azkenean esan dezagun pixkat,
kozinatu ingo du, baina, bueno, lehen guaztean ingen duen egala burra tartarra. Bueno, Bai. otarrainzka freskoa badira, tartarrak egiten dira baita, eta gordinik. Oso gordin, bai, jaten dira, hau da, pixka igual limoizuku pixka batekin, edo pixka bat kozinatu, baina egia da, pixka bat gordinik baldin badaude barrutikan ere, nahi bintzat gustatzen zaizkin. Errez jaten dira, goxua daude, eta kasu honetan ere, nahiko kozinatuta geratuko dira, ez? Gainetikan sopletean bitartez, txuaren bitartez, goiko geruza guztia ondo kozinatuta geratuko da. Igual beko aldea gutxixiego, baina esaten duna zigorrek arroza nola beroa dagoen, kontaktuan gelituko da arrozarekin, eta berako aldia ere bai kozinatuta geratuko da, beraz. Hau da, Michelin izardun, jatetxeko errezeta, Bueno, hemen bat ingo du, horrela erre, gero limoizuku pixka botako dio gainetik, azkenean limoia, bakizu, otarraizkekin eta ondo juten dela, ez da kasualidadea, horrekin zerbitzatzen dutela aldamenean, eta bakarre falta zaiguna da, hori, plater sakon bat atatzen badiezu Armin, bezadez? Sakon bat, hemen txe dagoen... Gatz pixka bat. Hau xebea. Venga, hori. Gero, tanta batzuk. Egiten ari garen errezeta eta gero, igual falta zaigun bakarra da, igual arroza bat, kandela bat, Zigor? Ze muzik uste duzu? Hori ja peloteo gehiagi, hori ja... Ez dakit, gure etxean bikotiero hasiko zian esaten, hemen beste zerbait bada, sumatzen hasiko zian, hemen badator, zer eskatu beharrete dit honek. Errezetak eskatzen du lako, Bueno, orduan, esan dakoa, hemen, horrela bakarrik, arroz hau, zoragarri gongo zen. Kontua da, honi, oin jarriko diegula, hartuko espatula bat, jarriko diegu, arroza gainean, eta dagoeneko, hemen daukagu, azken ikutua. 70 gradu hartu ez dituen. Gure zifoiarekin, gure sabaioia. Pak! Eta hau nola jaten da? Goiarekin, nik uste du baietz. Eta ardo batekin. Baita ere. Launok, hemen daukazue gure arroza kurrierara otarrainzkekin eta bere sabaioiarekin. Tokia, hau beroa dago. Hemen tokia utzi behar dugu, Kontuz, labetik atara dago. Bueno, ba. Pizka bat gehiago derretxo bali banaiz de. Hemen danatatik hartu behar dugu, Bai, otarrainzkak... Igual, mozteko zaila. Bai. Bueno, dana barrua hartu. Ikasten du, Ikaste honek, azkar. Kurria, ze gauza erran, Ni oitu naiz kurria eta gure txian, azal horiak kurriak jaten dugu. Hoi askoa kurriera. Ia da, zapore asko hartzen du lakurriak, uste ban mazaitu amarrekoa, eta otarrainzkagola, puntuan, pixka bat kanpotikan eginda eta horrela, oso ona. Amarrekoa. Beratxoa jarriko du ordan. Atera. Zu jun ateratzen eta ni bitarten errezeta erakusten. Txikitu baratxuri beltza orea osatu arte. Nahastu gurina baratxuri beltzarekin eta antxoa olioarekin. Krema homogeneoa lortu arte. Gehitu piper beltza, limoi birrindua eta gatza. Ogi xerrak txigortu, kanpotik kuruskari eta barrutik xamur geratu arte. Tostada bakoitza gurin aromatikoarekin igurtzi, beldurrik bari. Antxoa gainean ipini eta apaindu perexiarekin. Tostada bat egingo dugu, gurinarekin, gainean antxoa pixkatxo bat eta belarrarekin. Berez, ez dake bat ere zailtasunik. Nik ekarri deten ogia, kasu honetan izan da, azidun bat, azidun bat, pixka bat bereziago egiteko, edo balioko luke noski edozein ogiek, ezta? Orduan, ni hasiko naiz, kasu honetan, pixka bat, olio on batekin, oda, Virginia extra botako diot gure zartagia, eta egingo detena da, gure ogi xerra hauek txigortu.
garrantzitsua kanpotikan, nahi gustatzen zait behintzat, kanpotikan ondo txigortuta gelditzea, baina barrutikan aldi berean xamur egotea. Zen labean sartzen detenen eta horrela uniformeki egosten da eta dena txigortuta gelditzen da beste era badala egiteko, baina nahi gustatzen zait kanpotikan txigortuta, barrutikan xamur egotea. Horretarako olioa hemen, nik ja hemen pres daukat zartagia, berotzen ari dan bitartean, eta ingo detena da, esan bezala, hauek bik txigortu, pixkanaka, ikusten detenen ja alde batetikan ja indala gero buelta emango diot, eta bestetikan egingo dut. Eta bitartean, joango naiz hementxe, dauket tresna bi kainonekin, nire baratxuri beltzak txikitzen, hotzen. Hemen berezia, baratxuri beltza, ezautzen ez duzuen antzako. Ez dauka zer ikusirik baratxuriarekin. Ez da, begiak itxita ematen baizuete olako zerbait, lehenko eta behin testura. Biguna da. Ez da kurruntxe ez dizu ingo. Biguna da. Eta dana azkenean niri zaporea erregaliz zaporea hartzen diot. Oso gozo ikutua dauka, dultzia da, inundik inora ez du golan esateko, boa, baratxuria. Ez. Beste produktu badala ematen du erabat. Eta lortzen dute, temperatura kontrolatu batean, hartzitu egiten dute, egun batzuetan, eta hortik lortzen da hau, ez? Hemen, komunikazio falta bat izan dugula lantaldearekin ere esan digute. Orduan, hemendik aurrera, txorienen horren beste gurin erabili behar badugu egun batean, lehenago abizatzeko eskatu digute lantaldekoek, beraien eguneko plangintza antolatzeko. Hau da, umeak eta lehenago jasoero, gero 5-10 kilometro gehiago korrik egiteko. Nik ez dut ulertzen zegatik, hau osasuna baino ez da. Egia erre behar dala. Baina, bueno, hori egunerokotasun batean egon behar du, ez da kirolak, gurin pixka bat gatiagatik orduan bai. Errudun santitzen zara pixka bat gatiagatik. Ni inoiz ez. Eta gaina baratxuri beltza propietate pilo bat dauzka, eta seguru bat koipea erretzea dela. Eta ez bada, ni hori pentsatzen jungo naiz etxera eta lasai. Hori jan eta ero jan kiloka gurina. Ez broma da, hori ez, Gero ez pentsa, gero bestela, Zigorrek esan zuen hau jan eta gero bitu 100 kilota jarri nahi. Ez. Hori ez da holan. Baina bai egia da, beste zerbait oso osasuntxua dela, interesgarria dan produktu badala, Euskal Herrian ere ekoizten dela, guk hemen elorxion badauko barabeltzekoak, egiten dutena baratxuri beltza. Orduan, 0 kilometrokoa ere, hau jan aldu, bertakoa, Euskal Herriko produktu hau badaukagu. Eta, gero eta lehen duela, ni zer esango izut, 7 urte, 8 urte nik sekul entzun gabe neukan, eta hemen, ez dakit zein izan zen lehenengo ekarri zuena, agian Gorka ereino ero ekarriko zuen, baina, ordutik, gero egia da, belar dendetan eta hola normala aurkitzea, asoketan, Euskal Herriko asoka batzuetan da hauek mugitzen dira eta aurkitzea badaukazue. Orduan, nik animatzen zaituzte probatzera, zebenetan hemen Armintze bere egunean esan zuen, postreen batero zerbait probatu behar du, zen nik, hau, bai imaginatzen dudala, postre batean. Bai, esan dezun bezala, erregaliz pixkat, zapore hori badau, baratxuri, nahi iruditzen zait, ez? Baratxuria, usainagatikan eta horrela, badu. Baina egia da beste aroma badaukela, oso ezberdina baratxuriarena, beste zapore badaukela, eta postre batian, zergatik ez, igual San Blaseko erroskiliak egiten diren moduan, eta anisa edo piper beltza erabiltzen den moduan, seguraski, piparropillak, piper beltza erabiltzen da, eta oso ikutsu berezia ematen dio. Eta gaine, pixka pikantia eta dena, iristera izaten dira. Bai. Bestela erabili alduzu, nik uste txorienen honekin indigula, aliolia indu piper beltzarena, zer gehiago bota diogu, ez da, 2 errezetetan ero erabili izan du, bertan bakarrik alioliaren etortzen zait, baina ez daukaz zekusirik beste alioli batekin, ez da justo alioli batek ematen dizuna, hau, askoz leunagoa da, askoz suabeagoa da, eta gaina ikutu kolore aldetikan, nabari da. Bai. Zer handu hori? Ni ja hemen birrindu dut, dauket nire, ematen du, igual ikusten ari naiz, eta ematen du dala, igual antxoa pasta moduko bat, ezta? Bai. Intxuragatik eta horrela, izango, Pena motrailua ere beltza daukagula. Eta ez tala ikusten. Ez tala ikusten, baina or dago, motrailua horrein duen ore hori, gure baratxuriakin indakoa. Pasa, kristalezko baso batera pasako dut. Bai. Vale?
Eta gurina, garrantzitsua hemen kasu honetan, ez egotea oso hotza, bale? Ze honekin nahastu behar detenez, gurinak egon behar du, pomadan esaten duguna, ezta? Ez likido, ez oso hotza. Eta hemen ingo detena da, ondo nahastu, ondo nahastu. Eta ikuste bali madet, ez zaitela ondo nahazten, igual ingo detena da, honea sartu, hemen barruan sartu, eta hor landu. Baina, gelitu behar zait nahiko homogeneo dena kolore berdinekoa, gurinak hartu behar du, baratxuri guztia, kolorea, zaporia, eta gelitu behar zait dena bat. Ondo landu behar detemen. Jatetxe batzuetan atatzen dituzte, sarrerako moduan, ogia bertako atxigortuta, eta untatzeko olako baratxuri, gurin ezberdinak, ez? Perresiaren aizean alda, eta egiteko metodoa berdina da, egin alduzue hartu, antxoa beraiek ere bai, egin ore bat armintzekin duen moduan motrailuan, eta antxoa horiek gurinarekin nasi, eta olako antxoa gurin bat izango zenuten supergoxua. Perresil zehatua, baratxuria ere gehitu aldiozue. Eta espezia ezberdinakin, o belarru zeintzu egin indako gurin bat. Dena dira berdina, gurin bat, olako pomada eran, eta gero zuen nahi duzuen zaporea. Eta hori sarrera moduan, nire horatzen, honek etxe barrik zeukana, badakizu dena txingarretan egiten duena, badauka gurin bat, dala txingar zaporekoa. Ez ari da zuezan nola egiten duen, Badaki daukala, sarrerako moduan jute zarete, eta hor daukate kaltetzeko bitorre. Baina txingarre gurin bat daukate, eta sarrerako moduan. Eta, bai. Oso goxua geratzen dena, eta, puntazo bat. Bale, haunek ikusten dugu hemen ja tekstura nahiko lodia daukala, eta hemen ingo detena izango da. Dauket antxoa olioa, hau da, antxoak zetorren oliba olio virgina batekin, eta ingo detena horri pixka bat kendu, hemen erabiltzeko. Orduan ingo detena hemen nahastu, pixka bat digundu egingo zait, eta honek izango du hori, baratxuriaren zaporia eta olioaren tekstura. Hemendik, antxoan olioa botatzen duzuen, ze antxoak eta antxoa daude. Eta batzuk, segun ze oliotan daude, kilore olioarekin izan dira, baina batzuk izaten dira oliba olio extra virginarekin indakoak. Olio hori ez zazue bota, ibilizazue ogitarteko bat semeala jarri ezu eta antxoa olio hori pixka bat eman, eta antxoa gabe, horrek antxoa zapore izugarria izango du. Eta segatik ez, oso erabilia da, Italian bakizu egiten dutela pasta, antxoak sartaian botatzen dituzte, antxoak osorik, eta desegin egiten dira, eta horrek, gero pasta salteatzen duzu, eta antxoakin prestatutako pasta bat izango zen. Oso gozoa eratzen da, olio hori ere hortan erabilizazue. Ero ensaladaia errusiar bateari bai. Hartu eta ontzeko garaian, ikutu bat ematen dio, eta antxoak bota gabe, hori da, marka asko egiten dutena, produktu hori bota gabe, zapore eman, baina naturalean, eta hori, esan dagoa, oliba olio extra virgina bat erabiltzen duzu? Ezin hobe. Kozinatu horrekin. Hoainik ingo dutena gatza pixka bat bota, piperbeltza pixka bat bota ere, honek zapore gehiago izan dezan, eta iruditzen bali mazaizu plater bat ekartza bali mediazu, nila pixkanaka, jungo naiz ja nere platera betetzen. Orduan, platertxo baten jarriko dut. Zapala? Hori da. Mentxe ja presnuzkan. Eta jungo naiz ja pixkanaka nere gurina botatzen, ze ondoren ingo dutena da, honi falta zaio limoizuku pixka bat. Eta hau ez da erokeri bat, hemen txorien egin genuen, ez da egiten naiz gogoratzen, duela hilabete batzuk, antxoak gurin on bategaz, zer egin gabe, gurin on bat hartzen duzue. Igurtzi ogi batean, eta antxoa gainean bakarrik hori da pintxo ikusgarria. Baina benetan, ez du gehiago behar, berez. Ez, kalitatezko antxoa batzuk, gurin on bat, ogi on bat, 3 osagai horiekin, iten duzu zerbait, nik hemen programa betetzeko, inuen olako bizkotxo ogi antzekoaz porruarena, eta gero gurin on bat jarri nion gainean, antxoa, eta hola pixkat, bakizu, zerbait luzatu eta programa, zerbait berezia. Eta ikutsua emateko. Bai, eta egia porru bizkotxo horrekin, kombinazio oso ondo geratzen zala, eta, hori gaurko hau lehenko errezeta da, lehen onaino zegoen, onaino, baina, apar, ez dakizu beste guztia ia bukatu da, apar beroak ez dute irauten, apar bero bat egiten da normalean. Botatzen duzue, momentuan hau jatetxetan maire eramaten dizute, altzauta da, baina deskuidatzen mazate argazkiak eta daratzen,
bera egiten dute, ez dira hotza bezala, hau hotzean mantendu ingo zan, baina, bueno, errezeta bero batean zerbait hotza jartzea ni ezei gustatzen esan. Vale. Eta esaten dizudan bezala, lehen zuk egin duzun kriston platera egin duzun bezala elaborazio desente daukana, teknika desente daukana, kasu honetan da justu kontrakoa. Honek ez du ia denborarik behar, momentu batean egiten dena, bueno, gainera salbatzen dizuna, norbait balma dator etxera eta horrela, eta ondo genditu nahi balma duzu, momentu batean egiten da, gauza bat da, ogia deno daukago, antxoak ere bai, gurina ere bai, eta ikusi dezu, baratxoria ere erosi daiteke edonon. Bida, ingo detena da, antxua gainetikan jarri. Hori nire bigotian pintza di, Ostras, oso ondo gelitzen da gainera, esaten du, ze profesionala. Gau sudurzuloetakoak egon estatzen. Baina, bueno, detalle bat ino jakin nahi ez duena, eta pintza hauek oso profesional gehatzen dira. Behar duzu txaketila bat irolan poltsikotxo batekin hemen, atatzea lan, eta jendean aurrean hemen zibili, hartuta, txak. Ez baina egia da ikusten dezula norbait pintzarekin eta horrela esaten du. Pintzarekin. 15 euro gehiago. Baina horra izien da Ezautze zaituen nik ekipo, ezautze zaituen, ez da holan. Ez da holan. Kalitatea ordaindu inbarra eta, no? Nik hemen bai erosi ditut kasu honetan antxoak nahiko onak, Onak direnak ze garrantzia handia dute bai gurinak baratxuriarekin eta noski baita ere gure antxoak. Orduan hemen ingo detena geratzen zaitean azkena izango da perrexila xeratuko dut, hau da, ondo txikituko dut eta ingo diotena gainetikan bota kolore pixka bat emateko eta prest. Olio kontuak etorri gara, olioaren frogataz hitzein barri, olioaren frogai da antza esaten dute, izaten baduzue honek sartaiak ez dago geruza hori izaten duena ez itxasteko. Eta horre badakizu batzu, sartzen juten dira eta itxatzi eta hori. Omen dago froga bat nik ez du frogatu, olio hotza botatzen badiozu eta hola jartzen baduzue, goratza behira, irristatzen hasten da. Eta toki batzuetan hortik espada pasatzen, hau da, atajo hartzen badu kurba iten du, horrek esan nahi du, ez da hola ondo eta, urrengoan zerbait kozinatu behar duzu, agian itxatzi egingo zaizula. Hala ere, nire teoria da, sartai bat bero jartzen baduzu, berdin da ze sartai izan, bero baldin badago, eta olioa gero bota behar da, behin berua dagoela sartaia ez hasieratik, berua dagoenean sartaia, olioa bota, intzazu hor, arraia edozein zerra, tortilla bat, ez da hola inungo, zeizuela itxatziko. Eta itxazten bazaizue, nire kulpa dela esan da, listo. Baina berez, berua baldao, ez da itxatzi behar. Hor, gertatzen dena ez da, mailar deitzen zaion geruza sortzen da, hau da, gorritu egiten da, eta behin geruza hori dagoenean, ez da bat ere itxasten. Orduan, minik perexila xeratuta, txikituta, gehotena da. Gainetik bota, pixka kolorea emango dio dugun perexila. Erditik moztuko du gero bat, Bai, ez da, bat erditik moztuko dugu. Bega. Labanarekin. Venga, hauxea. Earki. A ver, honen aurretu. Digu beti txikitan egiten duguna da, lehen da bizi, batek moztu eta besteak erabaki. Beraz, hori bai. Hemen egingo dana, lehen da bizi izango da, erakutsi ze egin dudan. Kasu honetan, nire tostada berezi. Aurreratu egiten gara, beti aurreratu egiten gara. Bueno, hasi da. Hasi da. Hori txuitena, hori? Ez da izo ondo atera, Aldizien baratzeko da. Ez da ino atera, bueno, ez dago denboraik. Zoragarri dago, bentan intzazu de froga etxean, eta bihar, zuriene, klasikoen eguna. Agur!